Nere kirol emaitzarik onenak etorri ziran lehenengo semia jaio eta handikan urte betera, 2 urtera, gero bukatu zitzaidan txoi hori, pixkat errendimendua gelditu egin zan, eta orain bigarrena etorri danean sentitzen naiz lehenengo haurdunaldia eta gero bezala. Nere kasuan behintzat, lagundu dit, momenturik onenean nago. Eta zu medikoa zarenez, horrek badauka arrazoi zientifiko edo medikalik? Bai, noski, bai, eta badaude ikerketak eta artikuluak. Zu haurdun zaudenean gorputza egin behar duena da prepatu bai erditzerako eta gero umekia ere bai osatzen joan, ez? Eta orduan alde horretatikan, adibidez, globulu gorriek oxigenoa garraiatzeko gaitasuna areagotu egiten da, gero bihotzak ere bonbakatzen duen odol kantitatea ere areagotu egiten da, arnas maiztasuna ere bai, azkenean badaude onura batzuk eta gero hortaz gain titia ematearekin ere, oxitozina jariatzen da etengabe eta horrek ere onurak dauzka. Ni beti esan dut, fisiologikoki, emakumeok ez dugula mugarik eta haurdunaldia onuragarria dela. Gero gertatzen dena, claro, gauza da fisiologikoa eta gero beste bat da, etxeko tetrisa. Bai. Orduan, oxitozina oso ona da eta errendimenduan laguntzen du, baina gau guztian ez baduzu lorik egin, hori ere kaltegarria da. Orduan, azkenean oreka bat ez da ama izaten bazara kriston emaitza lortuko dituzu, baina fisiologikoki behintzat aukerak edukiko dituzu kirol maila on bat emateko. Mezu hori ere bai nahi dut pixka zabaldu, alde batetik bai emakumeei haurdun geratzen direnean, beraien bizitza ez dala amaitzen eta beraien kirol bizitzan, jarraitu nahi dute, jarraitzea daukatela. Beste aldetik ere bai haurdun geratzen zarenean ematen du gizarteak alde batera uzten zaitula eta ja erretiratutzat uzten zaitula, ez? Nere kasuan haurdun geratu nintzanean ere, arazo batzuk eduki nituen, babesleekin eta, pixkat alde batera utzi ninduten. Nik sinistu nun itzultzeko gai izango nintzala, baina nik uste dut gizarteak ez zuela horrela ikusten, ez? Esan zuen, boa, bigarren umea, ja hau erretiratu da, eta adibidez orain, itzuli naizenean eta indartsu itzuli naizenean, orain pixkat ari da, ez, interesa sortzen berriro, ai, Helen hemen dago, eta joe, orain bai, ez? Gainera gero eta gehiago gara emakumeak, umea edukita gero itzuli garenak eta goi mailan egurrean gabiltzanak.